Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman, 1500 herritarrei. Horrendik ere gure proiektuan, Euskal Alderdi Jeltzalearen EAJaren proiektuan sinistu dezutelako, eta horri esker datorren 4 urtetan, urnietan egin beharreko gauza askori amaiera emateko, eta beste berri askori ere hasiera emateko aukera eman diguzutelako. Berez, 1500 bozka hauekin alderdiak ere momentuz 7 zinegotzi izango dituzke, EH Bildu 4, PSek 2, orain arte geunden bezala, eta momentuz gure asmoa, gaur handikan goixa marda hitz egiteko, handikan ez dugu hitz egin jenerekin, baina gure asmoa bakarrikan gobernatzen izango litzateke. Hori bai, herrian garrantzitsua diren proiektu estrategikoetan, ahalik eta bateratasun gehiena edo handiena lortu behar dugu, ahalik eta aliantza eta ahalik eta alderdi gehienak ados jarri behar ditugu, baina horrek ez osan nahi guztiekin adosasunak lortu behar ditugunik. Geu garbi daukagu, gure ideak, gure proiektua garbi daukagula, herritarrek ere horri konfiantzen bat diotela, eta horri aurrera ateratzen saietuko gara. Gurekin lan egin dutenak hor izango gaituzte, eta azkenik, mila esker berriro 1500 bozka bai.